Kaixo, Gabriel naiz, eta gaurko bideoan euskararen erabilerari buruz hitz egingo dizuet. Euskararen erabilera aztertu ahal izateko Bilboko Alde Zaharrean eta unibertsitatean zeuden pertsona batzuei galdeketa bat egin genion. Etxean euskaraz hitz egiten duzu? Bai. Norekin? Gurasoekin, amamarekin, familia osoarekin orokorrean. Bai, alabakin, bai. Bizi gara alabatani eta bizon artean. Bai, noski. Norekin? Ama, aizpa, etxetik kanpo lagunakin bai. Ez, nire naia daki, baina ez du ia inoiz euskaraz hitz egiten. Ni alabarekin bai. Jatate dena, emaztea, gustatzen zaiz euskaraz, baina ez egiten. Zein eredutan ikasi zenuen? De ereduan. Dereduan? Bai. Osea, dena euskaraz, Bai. eta ikasi zenuen dereduan nahi zenuelako edo txikitatik euskaraz hitz egin duzulako? Txikitatik lan hitzen dudalako da gurasoekan han sartu nindut eta ni pozik. Ba, ez dakiz lan dan, dan euskeraz. Euskarazkoa de uste dala? De ereduan. Euskarazko ereduan, bai. Egin nuen, ni egin dut primaria eta eso, egin nuen D modeloan, eta gero batxillerra ja EA modeloan. Nola, ea, zer da hori? Dena gaztelania ez, baina euskara bakarrik euskaraz egiten. Nola ikusten duzu euskararen erabilera gaur egun? Ba, gustauko litzaidake iten dena baino gehiago egitea, baino, apurka egin berdan zer da. Ba, askotan ikusten dana da instituzioak eta hitz egiten dauela, baina gero jente gaztien artean eta asko galdu dela. Ba, segun da sezonatan. Segun herria, segun irila, irila baldin badan eruzez gutxo hitz egitea, Gipuzkoan gehiago hitz egitea, Gipuzkoan naiz. Gipuzkoan eruzez gehiago hitz egitea, adibidez Bilbon baino, igertzet hona etortzen ezenean klasea diferentzia dagoela handia, hemen ez da inbeste hitz egiten, han asko zer gehiago hitz egitea. Ni bizitzen, ni portuko naiz, eta nik ez zuten kalean euskeraz, ia inoiz. Joder, ni ez nekin ez ebez, duela 40 urtez, gehiago. Bertatean gure alabak ikastonari joan ziren. Orduan ni apurka euskaraz ikasi nire naiz, honetaz. Orduan haiekin txilegiten euskaraz. Nola mantenduko zenuke euskara bizi? Ba, hitz egiten, ez dago beste erantzunik ez. Hitz egiten, eta jentia konturatzea dala kultura azken batian. Ba, gehien bat ohitura gehiago sustatzea ez behar baten moduan edo obligazio baten moduan. Eskolan esatzen badutzu, euskaritzen behar duzu bestela negatibo bat, azkenean hartuko diozu, ez dakit, ez nazka baina bai amur apur bat. Musika bai irutzaitela oso bideona, telebista. Euskalkiarekin hori ondo dago. Euskalkia edo, euskaraldia. Ez horrelako gauzak jendea euskaraz gehiago hitz egiteko eta hori ba. Ikusi dugun moduan, pertsona gehienek pentsatzen dute gaur egun euskara ez dela hainbeste erabiltzen. Euskal Herrian bizi garrenon artean oso gutxik ulertzen dute euskararen garrantzia. Hori dela eta euskara ez da orokorrean erabiltzen eguneroko bizitzan. Arazo hau konpontzeko ikusten dugun era bakarra, euskaldun bakoitzak euskara bere eguneroko bizitzan erabiltzea da, eta horrela euskara bizi mantenduko da.